Ehun urte baina gehiago historia du Eusko Ikaskuntzak, eta epealdi honetan guztian 7 lehendakari izan ditu, eta oraingo honetan aro berri bati ekingo dio, izan ere aitzindaritza lehenengoz emakume batek hartuko baitu. Ana Urkiza da bera. Zorionak eta ongi etorri, eta zorionak aukeraketagatik, Ana. Gizarte eta informazio zientzietan lizentziatua zara, lehenengo lan ibilbidea Danobat taldean izan zendun, eta hortik abiatuta Deustuko Unibertsitatean komunikazio irakasle izan zara. 2007-tik abiatuta Bankoa erakundean jardun izan duzu, hasiera batean barne komunikazio eta prestakuntza lanetara iritsi aurritik giza baliabideko zuzendaritzapean. Horretaz gain, Anak euskararen alde lan mordoa egin du, eta alde instituzionalean naiz profesionalean aurrera eramandako bilakaera da. Instituzionalean Eusko Jaurlaritzako aholkulari batzordean parte hartu du, eta maila enpresa mailan ere euskara sustatzeko eta barneratzeko planetan aurrera dihartu duzu. 2016an gainera Eluia saria jaso izan zendun, hain zuzen aipaturiko arrazoiengatik. Eta hori ez gutxi, eta baita ere sorkuntza alorrean lan mardula eta opara egindakoa zara, Ana, izan ere genero desberdinetan lan luzea eginakoa, eta gainera Euskal Idazleen Elkarteko kide bazara, eta gainera idazkari kudeatzaile izanikoa ere. Honela laburtuko genuke oso printzatxo batzukin, ez da, Ana, zure aurkezpena mardula da, zure lan ibilbidea, baina bueno, gatozen arira. Bizi dugun egoera eta zure hautagaitzari begira, egia da, bueno, momentu ezusteko momentu batean gaude, edo ezain ezustekoa, baina osasun krisi bat daukagu aurrean, krisi ekonomikoare, bai, nola egiteko, aurre egiteko asmoa daukazu momentu honi? Bueno, ba, ilusioz eta indarrez, ez dago beste modurik, ez da. Eta indarra bat ere lantaldeak ematen du. Eskertzekoa da daukagun edo ontarako prestatu dugun programa untzeko, inguruan izan dugun, ba, bai, kontseilu erretorek ideen gandik hasi eta langileen ganaino helduta, bazkideak tarteko, ba, programa honen lanketan aritu den lantalde zabala. Eta horrek ematen dizu, balako gainera, bueno, ondu den programa horrekin guztiz lerrokatuta dagoen lantaldea izanik, esaten duzu, bueno, ba, honekin aurrera egin daiteke, ez da. Hala ere egia da, ba, krisi garaia jantztea egokitu zaigula, eta bueno, ba, krisiak beti dakar alde batetik premiak azaleratzen ditu, eta bestetik aukera berri batzuk, ez da? Eta aukera horietan, ba, baita ere atiak irekitzen jakin egin behar da, ez? Eta esango nukena da, ba, bueno, egokitzeko, egoera berriari egokitzeko daukagun ahalmenean dagoela pixka bate arrakastaren giltza. Eta hain zuzen ere Eusko Ikaskuntzak horixe egin du. Etorkizuna aurreikusi du, gizarte honek dituen premiak aztertzen aritu da, eta hortik, bueno, liburu zuria oinarri programa bat egituratu du, eta bere funtzioa gizarte honetan zein den zehaztu du. Orduan esango nuke, ba, bueno, nahiz eta krisi garaian egon, ba, prestatuta, inoiz baino prestatuago eta indartsuago gaudela, gizarte honek behar dituen erantzun edo eta proposamenak, ba, bueno, indarrez eta ba, bueno, aurrerakoiak izanik, jasangarriak egingo diren proposamenak eta berritzaileak izan daitezen. Bain zuzen zuka aipatutakotik, goiburu duzun hautagaitzatik, Eusko Ikaskuntzak egia da, egungo realitatearen azterketa sakon baten ondorioz, nolabait bideratuko dula aurrera eramango ditun erabakiak eta bideratuko ditula hurrengo urratsak. Beraz, azterketa horren arabera, ibilbide honetako lanak eta bultzatuko dituzuen indarguneak zeintzuk dira? Bueno, indarguneak lanak dira alde batetik eta bestetik indarguneak. Indarguneak dira alde batetik daukagun marka. Sekulako marka indartsua daukagu. Aurreko 100 urtetan egindako lanaren seinale edo erakusgarri, ezta? Zerbait ondo egin dugun seinale. Eta horretaz gain, bueno, daukagu harreman sare zabala, baita ere aliantzak egiteko eskua esango genuke,
lankidetzan aritzeko jakintza, nolabait esateko, demostratu den bezalaxe, eta lurraldetasuna. Hau da, erakunde bakarrenetakoa gara, Euskal Zaindiarekin batera, ba, Euskal lurralde guztietan zabalduta gaudena eta aritzeko ahalmena daukagunak, ezta. Eta baita ere, bueno, lehen markaz aritxu gara edo horrekin hasi naiz, eta bueno, legitimitate oso zabala baita ere, bai gizartean eta baita instituzio publikoetan. Eusko Ikaskuntzak, Euskal Herriko gizartea alde batetik eta erakundeak bestetik inplikatuko dituen herri estrategia bat garatzeko, nolabait bidea edo referente nagusi gisa kokatu nahi du bere burua. Hori nola bideratu edo gauzatu nahi duzu, Ana? Bueno, herri estrategia garatzeko lehenbizi epe luzera begiratu behar da, ezta? Epe luzera begiratuz zehaztu behar dira langaiak egin beharreko jarraitu beharreko lanlerroak. Horren barruan gero jakin behar da aniztasuna biltzen, hau da ikuspegi ezberdinak bateratzen, partaidetza sustatzen, partaidetza irekia, irekitasun hori eskaintzen, bueno, aliantzak egituratzen jakin behar da baita ere, eta gero behatoki funtzioa bete behar da, ez? Hau da, aurretik zer dagoen eginda eta inguruan zer daukagun ondo aztertu behar da, ezer berririk asmatzen ez hasteko, eta batez ere guri, gure gizartearen etorkizun horretarako, behar benetan zer interesatzen zaigun egokitzeko, bai? Gero ikerketarako ere behar dira ikerketa metodo aurrerakoiak, martxan jarri behar dira, eta batez ere gizartearen kohesioari begira, eta egingo diren proposamenek kontutan hartuta, proposamen horiek kontrastatuak behar dute izan, ez? Eta partekatuak baita ere. Hor parte hartu behar dute bai hiritarrek eta baita ere instituzio politikoek eta bueno, lankidetzan ibiliko garen edo ibili beharko genuken askotariko eragileek, ez? Eta bukatzeko ongo litzateke baita ere sozializazio fasea, hau da, proposatzen dugun hori guztia gizarteari luzatu, zabaldu, edatu behar zaio, edo gizartearen gana edatu behar da. Eta horretan dago baita ere ahalduntze prozesua. Ahalduntze prozesu horretan hori da gaur egunean hor jauzi bat eman behar dugun puntua. Eta hau guztia kontutan hartuta lurraldetasuna. Hau da, lurraldetasuna ba, bueno, landuko ditugun proposamen horiek bai guztion ikuspegia lurralde guztion ikuspegia kontutan hartuta egitea eta gero aplikazioa ere lurralde guztietan egingarria izan dadin, ez? Eta horretarako, ba, bueno, erreferentziazko erakundea da Eusko Ikaskuntza, hala garela sinesten dugu eta hala garela esan nahi dugu, aukera izan dezagun lankidetza horretan esan ditugun eragile guztiekin lanean jarraitzeko. Hain zuzen aurreratu dituzu, batzuk, helburuak aipatu ditugu, baina helburu horiek hain zuzen gauzatzeko hainbat ildo estrategiko eta zeharkako definituko genituzke. Oroar, zertan datzan edo zertan diren zehaztuko zenituzke? Bai, bueno, egia da programan lau ildo estrategiko nagusi jaso ditugula eta gero beste bost zeharkako edo oinarrizkoak izango liratekenak, ez? Estrategikoa kontutan hartuta, bueno, lehenbizikoa da programa edo agenda propioa izatearena, ez da? Hau da, liburu zuria daukagu hor 100 piku ekinbide edo lanlerro eskaintzen dira edo agertzen dira eta gaurko egoera kontutan hartuta egin duguna da lehen etxi, ba, hoietako lau. Lau horiek ere gero azpian, ba, bueno, izurdura edo gehiago luza zabaltzen da, baina lau gai jaso ditugu, liburu zuritik jasota eta gaurko egoerari erantzungo lioketenak. Horretaz gain, lehen mailako egitasmoak burutu behar ditugu. Azkenean, Eusko Ikaskuntzak daukan ekarpen nagusia egitasmoen gainean edo egitasmoak kontutan hartuta egiten ditu, ez? Orduan, zenbat eta bikainagoak diren egitasmo horiek, are eta baliotsua izango da guk egiten dugun ekarpena. Orduan, hor oso ondo kontutan hartu behar dena da, alde batetik egitasmoen kudeak eta prozesua ondu beharra, baita ere emaitza integralak ematea alderako lana egitea, ba, lehen aipatu duguna pixka bat behatokitik sozializazio fasera arteko, ba, bueno, oreka bilatzea eta hor ontzea, eta baita ere, bueno, bikaintasunaren bermea emango diguten atributuen jarraipen zorrotza egitea, ez? Hori litzateke pixka bat bigarren lanlerroa. Hirugarrenean aipagarri da, ba, bueno, lehen komentatu duguna, harreman sare zabala daukagu, baina hori ondo egin behar da, eta zenbat eta zabalagoa, are eta, ba, bueno, iritzi gehiago jasotzeko,
eta ezagutza gehiago jasotzeko aukera izango dugu. Eta horrekin batera aliantzak egitea bai gure artean, bai Euskal Herriaren eremuan, baina baita Europari begira ere, eh? Bai ezagutza erakartzeko eta bai lankidetzan aritzeko. Eta azkenik dago lurraldetasuna. Lurraldetasuna bai da gure indargunea, baina bai da ere etorkizunari begira areta gehiago ondu behar den edo landu behar den puntua, ezta? Eta batez ere hori egiten den lan guztiak edo proposamen guztiak lurralde guztietan aplikagarriak izan daitezen. Eta bueno, gatozen ja amaiera aldea eta laburbildu ezagunana, nori zuzenduta dago gaur egungo 21. mendeko Eusko Ikaskuntza, ezta? Elite bateri begira dago, ala nolabait jakintza partekatuak eta askotariko pertsonentzat tokia du erakundeak. Bueno, nik uste dut Eusko Ikaskuntza sortu zenean euskal ikasketak egin nahi zituztenentzako eta gizarte zabalari begira sortu zen. Orduan, sortu zen garai hartan etzen elitista. Eta gaur egunean esango nukena da, kontutan izan behar duguna dela, gure gizartearen eraikuntza horretan aritu nahi duten pertsonentzako lekua dela Eusko Ikaskuntza. Zenbat eta eskarmentu, profesional profil, ikuspegi, iritzi ezberdin gehiago, areta aberatsagoa da Eusko Ikaskuntza. Beraz, esango nukena da, lanerako gogoa daukaten guztientzako leku, plaza eta forua dela Eusko Ikaskuntza. Pamila eskerrana, erantzuteagatik eta bertaratzeagatik, hautsi izan da guztia gure aldetik. Ezo gehi, gero arte.